Kaixo guztioi, ekitaldi honetara etortzeagatik. Atea zabali deitzen diogu, baina gaur ezin ditugu gure ateak fisikoki zabaldu, baina kamaren arteko atea ero leihoa zabalduko dugu. Hizkuntzen trataera pixka zaila izaten da, saiatuko naiz euskeraz egiten eta erderaz egiten denok ulertzeko, eta lehenengo hasiko naiz esplikatzen euskeraz, gaur gaurko ekitaldia zelan pentsatu dugu. Lehenengo egingo dugu, orain nik hemen egingo dutena izango da sarrera motz bat, pixkat ikastetxea orokortasun batean azalduz. Gero azalduko dugu bi ezaugarri oso garrantzizkoak guretzat ikastetxekoak, eta ondoren, bakoitza daukazue, link desberdinak sartzeko interesa daukazuen zikloetan. Informazio eta emoten ari garen guztietan, edukiko zue daukazuele chat bat, mesedez zuen zalantza guztia galdetu, eta jungo gaz hortik erantzuten. Hau dana bukatzen danean, zuzenean, emetituko dugu meet bat, eta hor berriro daukazue aukera, galderak egiteko. Edozein zalantza mesedez galdetu, Ez da egoera, espero genuen egoera, desberdina da, baina nik uste dut, elkar ezagutzeko aukera polita dala. Decía a todos que gracias por venir, que para nosotros, que era una jornada en la que le habíamos puesto puertas abiertas, que puertas abiertas debido a la situación no van a ser, pero que si nos acercamos a vosotros y que le vamos a llevar mediante una pantalla, ventanas abiertas, por decir de alguna manera. La jornada de hoy va a consistir en una pequeña explicación de lo que es el Miguel Altuna, muy pequeñita, con dos características importantes que consideramos que tenéis que conocer y que sepáis que todo en este proceso tenéis al lado un chat en el que podéis ir explicando o preguntando las dudas que tenéis. Luego, a posterior, tenéis unos links donde cada uno va a ir al ciclo que le interesa y al final de todo, si hay gente que tiene dudas de ciclos o cualquier otra cosa, haremos un meet en directo donde podéis preguntar cualquier cosa. No nos gustaría que os quedarais con dudas y lo que nos interesa es que nos conozcáis y sepáis un poco de cómo funcionamos y cuáles son nuestros objetivos. Hasteko lehenengo, bai lanbide heziketaren ezaugarria azalduko nahiko nukena, eta ikusten duzue bezala, hau da hezkuntza sistema, eta gu erdian gaude momentu honetan, eta lanbide heziketak eskaintzen duena da oinarrizko lanbide heziketa, erdi maila eta goi maila. Gure kasuan eskaintzen ditugu erdi maila eta goi maila, bale? Ze aukera daukazu ziklo bat egiterakoan? Ba, zu nahi dezuna, eta hori da gure lema, zure zubia, zuk itxen duzu erdi mailan, jun zaitezke goi mailara, ero jun zaitezke lanera. Itxen bozu goi maila, aukera daukazu beste ziklo bat, unibertsitatera, ero lanera. Orduan, bakoitza, ikusitza ze ibilbide dago, bere ibilbidea markatu behar du. Eta hortarako, eskolatik ere, bide horretan lagunak izango gaitzuzu. Decía que lo primero es explicar un poco cómo funcionan los ciclos formativos. Como podéis ver, la FP está en mitad del sistema. Hay FP básica, grado medio y grado superior. Aquí lo que ofrecemos es grado medio y grado superior. Orduan, ¿nuestro objetivo cuál es? Pues que cada uno haga su itinerario formativo. Que si haces grado medio, sepas que puedes ir a grado superior, pero también puedes ir a otro grado medio o a buscar trabajo o a la empresa. Lo que a ti en ese momento, tu situación personal y tu interés personal, te apetezca, por decirlo de alguna manera. Y luego de grado superior, acceder a la universidad. ¿Qué queremos decir con eso? Que la FP no cierra ni un camino. Es un proceso en tu aprendizaje, pero los caminos de tu vida siguen abiertos por mucho que estudies en la FP. Eta zer eskaintzen dugu guk? Hor daukazue, gehienak ja eskaera egin dezuena, aukeratu duzue ziklo bat, orduan gutxi gora behera badakizue eta ez naiz gehiegi luzatuko. Eskaintzen ditugu goi-goi mailako ziklok eta hiru erdi mailakok. Baita ere, eskaintzen dugu espezializazio programa bat eta gero, hori ja zuei zaizue tokatzen, bena lanerako formazioa. Decía que la formación que ofrecemos ya la conocéis la mayoría, porque al hacer la inscripción, lo habéis mirado. Entonces, ofrecemos cinco cursos de, cinco ciclos de formación superior y 3 ciclos de grado medio. También ofrecemos un programa de especialización. Los ciclos que ofrecemos son los ciclos que dan respuesta al entorno productivo de Debagoiena, ¿vale? Están centrados en lo que nos pide el entorno productivo. Hay muchas familias profesionales, hay mucha información, pero siempre nos centramos que los ciclos den respuesta a las necesidades. Si vamos ya a los ciclos concretos, los de grado superior zeintzu dien, goi mailakoak, mekatronika, programazioa fabrikazio mekanikoan, diseinua fabrikazio mekanikoan, baita ere automatizazio eta robotika, eta administrazio eta finantzak. Bale? Danak gure inguruarekin lotuta. Eta baldin bagoaz erdi mailara, mekanizazioa, administrazio kudeaketa eta instalazio eta instalazio elektrikoa. Decía que los ciclos, voy a nombrarlos para que al menos, aunque cada uno haya elegido, para que sepáis un poco todo la imagen de Miguel Altuna. Los de grado superior son Programación de la producción en fabricación mecánica, mecatrónica, diseño y fabricación mecánica, automatización y robótica industrial y administración y finanzas. Y si vamos a grado medio, mecanizado, instalaciones eléctricas y automáticas y administración, gestión administrativa. Con todos esos ciclos, pues damos respuesta un poco a lo que he comentado ya varias veces, que es nuestro entorno. ¿Y qué características o ze ezaugarri daukan lanbide heziketa? Bueno, lanbide heziketan ezaugarri nabarmena da oso praktikoa dela. Bale, orain arte ikasi dezuen estilora aldatzen da. Praktika dauka garrantzi gehiago eta bi urteko iraupena daukala, 2000 ordukoa, 2 urteko iraupena. Urtebete irailan hasten da eta ekainean bukatzen da, eta bigarren urtean egiten dena da irailan hasi eta martxoan praktiketara joan. Eta Miguel Altuna ze bi ezaugarri gero esplikatuko dituguna, bueno, badaukula marko pedagogiko propio bat, eta baita ere dual sistema inplantatuta daukola ikastetxean. Eta gure curriculunak eta lan merkatuaren beharrei erantzuten dotzela. Hori da lanbide heziketaren ezaugarriak eta bereziki gureak. Cuando hablábamos de las condiciones generales de los ciclos formativos, hay que decir que por un lado, la duración, ¿vale? La duración son 2 años, ¿vale? El primer año empieza de septiembre a junio, el segundo año de septiembre a febrero, y en febrero os vais a prácticas, y luego en el Miguel Altuna hay dos características que queremos resaltar. Por un lado, el marco pedagógico, que es ETHAZI, y por otro lado, que tenemos la modalidad dual muy implantada, y todos los contenidos que damos responden a las necesidades del entorno. Cuando hablamos del marco pedagógico ETHAZI no me voy a alargar mucho, ez naiz asko luzatu behar marko pedagogikoan, zergatik, ondoren, gure ikastetxean eramaten duen gaiak asko esplikatzen du. Baina bai, bi puntualizazio. Zer nahi dugu lortu? Ba, nahi dugu lortu zu aprendizaiaren prozesuaren parte izatea eta zeharkako gaitasunak gizarte honetan eta orain nabaritu dan bezala behar asko dituena. Vale? No me voy a alargar mucho marco del pedagógico porque luego hay una explicación aparte, pero sí que quería enmarcar dos puntos. En primer lugar, que el marco pedagógico hace que tú seas parte del proceso de aprendizaje y que se trabajan mucho las soft skills o las transversales, que como se está viendo en este momento son muy necesarios en la sociedad. Kaixo, Garbiñe Intxausti naiz, Miguel Altunako ikaskuntza koordinatzailea, eta ikastetxean erabiltzen dugun eredu pedagogikoa azalduko dizuet. Duela 8 urte inguru hasi ginen, zerbait aldaketa bat eskatzen zigutelako, batez ere enpresatan, beste ikasle perfil bat eskatzen zalako. Eskatzen zizkiguten taldean lan egiten duten ikasleak, inplikatzen direnak, autonomia dutenak, eta guzti hori hemen, ikasten ari diran bitarten lantzeko, eredua aldatu behar izan genuen. Hola, soy Garbiñe Intxausti, coordinadora de aprendizaje del Centro Miguel Altuna, y os voy a explicar el marco pedagógico en el que trabajamos. Hace unos 8 años empezamos con unas nuevas metodologías, sobre todo porque de las empresas cada vez más nos piden alumnos que sepan trabajar en equipo, que sean autónomos, que se impliquen, y para que todo eso también se pueda practicar en el centro mientras aprenden, pues tuvimos que cambiar las metodologías. Eredu nagusi honek 5 zutabe nagusi ditu, erdian eta printzipala metodologia da, erronkatan oinarrituriko ikaskuntza kolaboratiboa da. 3 hitz nagusi ditu, bat erronka da. Guk ikasleei problema bat aurkezten diegu eta beraiek erronka bihurtuta hainbat pauso jarraituz burutu egiten dute erronka hori. Ikaskuntza irakaskuntzan ordez, aldatzen da, hau da irakasleen perfila aldatu egiten da eta ez gea hainbeste, azalpenak ematen gaudenak edo denbora guztien hizketan gaudenak eta ikasleen, ondoan jarraipena egiten dugu garrantzia ikasketak eduki dezan. Eta kolaboratiboa da. Erronka guztiak taldeka egiten dituzte, nahiz eta gero beste gauza batzuk banaka ere landu behar izan. El marco consta de 5 columnas principales y en el centro estaría la metodología, que es el aprendizaje colaborativo basado en retos. Los profesores presentamos a los alumnos unos problemas que convierten en retos, que van elaborando siguiendo unas fases. Lo hacen de modo colaborativo, es decir, en grupos, Y se cambia la enseñanza por el aprendizaje. El perfil del profesor cambia y no somos tanto, no damos speeches ni pues estamos toda la hora hablando, pero los alumnos aprenden de otra forma, aprenden haciendo. Bigarren puntu nagusia intermodularitatea da, hau da, erronkak intermodularrak dira. Modulo edo asignatura guztiak erronka berdinean lantzen dira. Kurso batean 5 modulo edo asignatura badaude, helburua da erronka berean modulo edo asignatura horiek lantzea. Batez ere zikloko ikuspegia ikusi dezazuen. Gero enpresatan errealitatean hala ematen dalako eta ez doa modulo bakoitza bere aldetik. Estos retos son retos intermodulares, que sería la segunda parte del marco. Lo que quiere decir es que las diferentes asignaturas o módulos de cada curso se juntan en un mismo reto, para que así puedan entender el ciclo en su globalidad. Hirugarren zutabea irakasle talde autokudeatua da. Ziklo bakoitzak irakasle talde txiki bat dauka, 4-5 irakaslez osatua, eta beraien artean antolatzen dute ziklo guztia. Hortarako oso garrantzitsua da irakasleak talde lanean aritzea, astean bilera bat egiten dute eta bilera hortan planifikatzen dute hurrengo astean erronkak eskatzen duenaren arabera ikasleen plangintza egiteko, eta ikasleei ematen zaie egutegi bat hurrengo astean zer egingo duten jakiteko. Baina ez da ordutegi arrunt bat, non asignatura bakoitzak bere ordutegia daukan. Antolatzen dugu astea beharren arabera. En tercer lugar estaría el equipo de profesores autogestionados. Cada ciclo tiene un grupo de 4 o 5 profesores, los cuales gestionan todo el ciclo, los dos cursos, primero y segundo. Esto es muy importante, ya que, como hemos dicho que los retos son intermodulares, tenemos que coordinarnos muy bien entre los profesores. Para eso hacemos una reunión semanal, los 4 o 5 profesores nos juntamos y vemos, dependiendo de la necesidad del reto, qué es lo que vamos a hacer la semana que viene. De manera que no hay un horario fijo por asignaturas, sino una organización dependiendo de la necesidad del reto. Hurrengo puntu nagusia eboluzioan oinarrituriko ebaluazioa izango zan. Ebaluatzen ditugu bai gaitasun teknikoak, baita zeharkakoak ere. Gaitasun teknikoak dira modulo edo asignaturaren espezifikoak direnak, marrazketa edo tailerra, eta zeharkakoak inplikazioa, autonomia, talde lana, eta bi horien konbinazio batekin ikaslearen ebaluazioa egiten da. Ebaluazio hortan, irakasleok tutoritza bilerak egiten ditugu, banatu egiten gea irakasle talde txiki horren artean ikasleen taldeak, eta feedback bilerak egiten joten gea erronkan zehar. En cuarto lugar estaría la evaluación, que está basada en la evolución de las competencias. Valoramos tanto competencias técnicas como transversales. Las competencias técnicas serían las propias de la asignatura, como pueden ser el dibujo o el taller, y las transversales son la autonomía, la implicación, el trabajo en equipo, y hacemos una media, un mix de esas competencias. Eta azkenik malgutasuna egongo zen. Malgutasuna bai antolakuntza mailan, gure artean ordutegi aldaketak egiteko, lehen komentatu dugun plangintza hori burutzeko, baino baita ere espazioan malgutasuna. Behar ditugu espazio batzuk momentuan erronkak eskatzen duenaren arabera aldaketak egiteko. Por último, estaría la flexibilidad, tanto organizacional, para que podamos hacer cambios entre nosotros y adecuarnos a lo que necesita el reto, Como flexibilidad en los espacios. Necesitamos unos espacios que se puedan mover fácilmente para hacer cambios dependiendo de lo que necesitamos en cada momento. Por otro lado también daukagu duala. Duala da lana eta ikastea batera. Egia da, momentu honetan denok ikusten dugula, egoera ez dala ona, baina zuek irailean hasten zate eta duala datorren urtean izango litzateke. Hasiko zinateke 2021ko ekainean. Eta nik esperantza nao, positiba nao, eta uste dut ekainerako gauzak beste kolore batean ikusiko ditugula. También tenemos el marco dual, que es estudiar y trabajar. Tampoco me voy a alargar mucho porque luego lo vamos a explicar. En este momento lo vemos que la situación no está muy bien, pero la dual empieza en junio del 2021. Yo soy positiva y veo de color verde un poco el futuro. Kaixo, Alberto Larrea naiz, eta duala zer dan eta bere ezaugarri batzuk azaltzea natorkizuet. Buenas, soy Alberto Larrea y os voy a explicar en pocas palabras en qué consiste la dual y las características más importantes. Lehenik eta behin esatia, dualaren helburua dala ikasketak eta lana uztartzea eta txandakatzea. Lo primero que, la idea esencial de la dual es alternar y combinar los estudios con la formación. Ikaslia lehenengo ikasturte osoa ematen dabe eskolan. Eta lehenengo urtea amaitu eta gero, inkorporatuko da enpresara eta egunero joango da lanera. El alumno o alumna, el primer curso va a estar en la escuela, en Miguel Altuna. Y una vez que termine el primer curso, se incorporará a la empresa y acudirá a ella diariamente. Dualak, jakina, esfortzu bat suposatzen da, baina ez da alferrikakoa. Hainbat abantaila ditu. Besteak beste, ikaslea lortuko dau kualifikazio espezializatua. Ikasleak ezagutuko dau enpresa batean nola egiten dan lana, enpresa batean funtzionamendua. Eta gero lan bat egonkorra bilaketako be aukera gehiago izango ditu. El estar en la dual va a suponer un esfuerzo para el alumno, para el alumnado. Pero obviamente no va a caer en saco roto. Participar en la dual va a suponer que este alumno va a tener una mayor cualificación, mayor especialización, va a conocer de primera mano el funcionamiento de una empresa y va a tener más opciones de cara a conseguir un empleo estable. Dualari funtzionamenduari begira, esatia, ikasleak, txandakatuko dauela, eskolara fatia eta lanera. Lehenengo kurso osoa eskolan emango dau, baina lehenengo kursoa amaitu eta gero, egunero eskolara etorriko da ordu batzuk Miguel Altunara, eta beste ordu batzuk joango da enpresara. Ikasle honek, edo ikaslea hobeto esanda, ez da egongo bakarrik enpresan, Edukiko da batetik eskolako tutoria eta bestetik enpresako tutoria zaindu eta kontrolatuko duenak, bere ikaste prozesua. Decía que el alumnado, el alumno diariamente va a alternar, el alumno, alumna, diariamente va a alternar el asistir a las clases de Miguel Altuna y a la empresa. Este alumno alumna diariamente vendrá a la escuela unas horas y otras horas irá al centro de trabajo. Reseñar que no va a estar abandonado, sino que va a tener un tutor o tutora en la empresa y también un tutor en Miguel Altuna, que le van a hacer un seguimiento y control de su proceso de enseñanza, de aprendizaje. Decir, por otra parte, en cuanto a la seguridad social y a las coberturas sociales, que el alumnado va a cotizar a la seguridad social y mediante la modalidad de beca o contrato, que va a cobrar un salario. Ikasle hau, gizarte segurantzari begira eta laneko baldintzei begira, esatia, kotizatuko dauela gizarte segurantzara. Eta beka modalidadian zein kontratu modalidadian soldata bat jasoko dauela. Gero beste kontu bat importantia. Claro, duala noiz eman bi da izena? Ikasleak gura dau, nahi dau dualian parte hartu. Noiz eman behar dau izena? Aurre matrikula egitean, matrikula egitean? Ez. Momentu hortan ez, geroago. Lehenengo kursoa hasi eta gero, gabonak inguruan edo, ikastetxeak eskainiko dio izena emateko aukeria. Otra cosa muy importante que es, otra cosa muy importante es que el alumno alumna no tiene que inscribirse en la dual cuando se prematricula o se matricula, sino que una vez que comience el primer curso, y ya esté el curso avanzado, se le va a ofertar la opción de inscribirse en la dual. Bestalde, esatia ikastetxean ere badaukagula espezializazio programa bat. Horren bere izena da forjaketa prozesuen diseinua eta ekoizpena. Espezializazio programa hau urte bat bertan jardun ezkero, ikasle batek lortuko luke espezializazio handiagoa alor hontan. Quería decir también que en Miguel Altuna ofertamos un programa de especialización que se llama Diseño y Producción de Procesos de Forja, en el cual, con un año de duración, pues el alumnado conseguiría una especialización en dicha área. Eta orain, bukatzeko, porque esaten dut, importanteena da zuen galderei erantzutea eta bakoitza bere zikloa, zer gertatzen da egoera honetan, COVIDaren egoera. Bueno, COVIDaren egoeraren aurrean ez dugu gezurrik esango. Ez dakigu zer gertatu behar dan, ez dakigu iraila zelan hasiko dan kurtsoa, ez dakigu. Baina bai oso garbi daukaguna egin beharreko guztiak egingo ditugula zuei erantzuteko. Eta bidea topatuko ditugula? Eta gure ikastetxean ematen dien zerbitzu guztiak, urrats bat, enpreseko ikastaroak, ingelesekoa, eta ematen dien balio erantzi guzti horrek aurrera eramatengo ditugula. Espero dugu atea zabalik izatea. Atea zabalik ez baldin badira beste era batera, baina zuen beharrei erantzungo dugu. Eta lehen esan dizudan bezala, uste dut egoera honek ere, beste txarra alde batera utziko dugu, badakigu ez dela erraza, baina hartuko dugu alde positiboa eta alde positiboa da, beste era batzuk ere badaudela, ikasteko eta elkarrekin egoteko. Ez da gustukoena eta esaten dizuet, espero dugu, irailean, gauzak normaltasun batean, baina lasai egon, ezin baldin badira normaltasun batean, gutxienez egingo dugu guztia zuek ikasteko. Comentaba que ante esta situación de COVID, ¿qué pasa? Pues no podemos responder y no vamos a prometer lo que no podemos. No sabemos qué va a pasar en septiembre y no sabemos qué... Pero lo que sí tenemos claro, que pase lo que pase, responderemos a vuestras necesidades, que buscaremos los caminos que sean posibles para daros el servicio que os merecéis. Aparte de eso, también, Miguel Altuna ofrece muchos servicios que no voy a explicar porque creo que lo importante no es contaros todo nosotros, sino que vosotros nos preguntéis vuestras dudas y vuestras inquietudes. Haremos todo lo posible para que todos esos servicios que ofrecemos, tales como prácticas, duales, los Erasmus en el extranjero, a vosotros os quedan 2 años, suele ser, os tocaría ir en el 2022, con lo cual ahí estarán. Entonces, pondremos todos los medios posibles para dar respuesta a esta situación. Azkenengo datoa dira datak, noiz izango dira prematrikula eta matrikulak. Oraindik ez daude zehaztuta, baina bai suposatzen dugu izango diela eta hola adierazi digute, baina ez da ofiziala, ekaina hasieran izango dela prematrikula, esango dizuegu nola egin, zelan egin, txandaka, egoeraren arabera, eta gero uztailan izango da matrikula. Kontutan izan, eta oso importantea da, prematrikula ez duena egiten, irailera arte ezingo dela matrikulatu. Prematrikula egitea ez du ezer suposatzen. Beraz, prematrikulatu zaitezte, nahi duzuen ikastetxean, nahi duzuen ziklotan, baina prematrikula egin. Eta gero ja, daukazue denbora gehiago zuen erabakia hartzeko uztailera arte. Comentaba que las fechas de prematrícula y matrícula no son oficiales, pero sí que nos han hecho llegar de una manera informal que probablemente sean a principio de julio prematrícula. No sabemos cómo vamos a hacerla, si vamos a hacer online, si vamos a hacer con cita previa, os informaremos, tenemos nuestros contactos, estad tranquilos. Pero sí que es claro el mensaje de que no hace prematrícula no se va a poder matricular hasta septiembre. Prematricular es en el ciclo que queréis, el centro formativo que queréis, pero hacer la prematrícula, que no os ata nada y luego posteriormente en julio tomáis la decisión de si os matriculáis o no os matriculáis. Honekin ja bukatzen dut nere aurkezpena, mila esker, pantaila atzean egoteagatik. Pena bada gure eraikin berria ikusi ez izana, gure instalakuntza, gure tailerra, 4.0, eta, gure etxea. Baina edukiko dugu aukera etortzeko, edukiko dugu aukera ezagutzeko, eta edukiko dugu aukera berriro 2 metroko distantzia kentuta kafe bat elkarrekin hartuz. Decía que es una pena, muchas gracias por estar detrás de la pantalla, que es una gran pena que no nos podamos ver y os podamos enseñar nuestro nuevo edificio, nuestro taller 4.0, nuestras aulas ETASI. Pero bueno, la situación es la que es, estoy seguro que nos juntaremos, estoy segura que nos cortaremos la distancia de 2 metros y tomaremos un café juntos o nos daremos un abrazo. Si tenéis alguna pregunta edo edozer gauza, txata daukazue, Gero daukazue Mita, daukazue gure korreoa, daukazue gure telefonoa. Ikastetxearen lema da zubia, zure zubia. Momentu honetan ere zure zubia izaten jarraitu nahi dugu. Zuk ez nahi dezuna eta zu sentitzen dezuna. Pa finalizar, la cuestión no es que os cuente yo mucho, sino que vosotros preguntéis, responder a vuestras inquietudes. El lema de la escuela es tu puente. Eso es lo que queremos ser, ¿eh? El puente a tu interés personal y a lo que tú quieras. No te quedes con dudas, tenéis nuestros teléfonos, tenéis nuestro mail, tenéis todo lo que queráis. Estamos dispuestos a contestar. Bueno, ba, eskerrik asko eta hurrengo urratzara bakoitzak aukeratu bere zikloa eta gero zalantza guztiak Mitak. El siguiente paso será que cada uno linkéis, pinchéis en el ciclo que os interesa y después de ello tendremos un Meet en el que os contestaremos a las preguntas concretas. Si alguien quiere ver dos ciclos, que nos lo haga saber, le explicaremos por teléfono, le mandaremos el link, ¿eh? Tenéis toda la información en el mail que se os ha mandado. Informazio guztia emaila daukazue. Mila esker hemen egoteagatik. Hurrengora arte.